Udalaren erabakia Euskadiko epaitegi gorenean salatzeko aukera daukagu. Berdintasun lege aurratzen duelako. Baina horretarako abokatua beharko ditugu. Hori ikaragarri garestia izango da, eta dirukutxa azkenetan daukagu. Kopuru simboliko baten truke, badaukagu bere buru eskaini duen abokatu hon bat. Gurutze bastarrika, ez dakit ezagutzen duzuen. Gainera beste herri batzuetan alarde parekidearen alde dauden elkarten laguntza daukagu. Sarea sortzen ari da. Hoi bai, bide hontatik aurrera egitea apustu itzela da. Ez da erreza izango. Eta etorriko dena. Barkatu Amaia, baina zertara dator orain hori. Lehen etzen nuen ezer jakin nahi honetaz. Beldur nintzen. Eta punto. Gurekin ez zegoenean, kexatu egiten zineten. Eta orain gurekin dagoenean, berriro ere kexatuko zarete? Kexatzea ez da asuntoa, baina ezer jakin nahi ez izatetik orain hori guztia mugitzera. Zuk zerbait egin duzu, edo norbaitekin hitz egin duzu guzti hau aurrera ateratzeko, edo Amaiak egin du. Ni beste bat gehiago naiz. Utzi dezakegu eztabaida antzu hau eta kontu importante ikasu egin? Zer egin behar dugu? Salaketa jarri. Eta aurre egitearen alde, ala ez gauden bozkatu. Botoa beti bezala, esku altxatuta. Aurrera. Aurrera egitearen alde. Eta zu txiki? Oso ondo. Ba aurrera orduan. Neskak beste proposamen bat daukat. Dirua behar dugu, trajeak eta erosteko, eta pentsatu dugu kontzertu bat antolatzea. Eta iruditzen zaigu bat talderika proposena Maiteren taldea izango zela. Animatzen zara, Maite? Bueno, Pau, ez, ene, gorrituta da nahi. Animatu. Vale, herrikoi bat. Vale, oso A ber. Aizegoa gau epela, ilargiaren argi, mutxurdinak leioetan, telatuan katubi, bidertzian zenbait kanta, gau erdi zangoari, argaineko sorgintzarra, keinuka ilargiari.